Ongi. Amarengana bete du Kristok eta horrek gure itxaropena sendotzen du, gure fedea indartzen. Hoy también celebramos el día de nuestra parroquia. La colecta irá destinada a las obras de la parroquia. Ospa dezagun ba, bihotzez festaburu hau. Zeru eta munduak zurekin posturik, kantari daude bihotza suturik. Agur, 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 Maria. Agur, agur, guztiz garria. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenide maiteok, Maria Virginia Doatxoaren zeruratzearen bezpera ospatzen dugu gaurko honetan. Gaur hemen nire ondoan eskubialdean Iñaki dugu. Iñaki seminarista da. Aurten datorrengo kurtzuan markau ordenatuko dute jaune lagun. Eta berarengatik otoitz egin dezagun, gure jangoikoak eman dezaiola behar ditun graziak eta behar ditun indarrak aurrea segitzeko. Presta dezagun geure bai, geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Hain handi eta eder zaitugulako. Gorazu, bedeinkatua zu, gorezpen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoikoa eta guztialduna, jauna zeme bakar Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren zeme. Zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzun dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna, zubakarrik goigoikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Egin dezagun, otoitz. Hoi jainko, Maria Virginia Doatxoari haren apaltasuna atsegin izan zitzaizulako, zure seme bakarra gizon egitean haren ama izateko grazia eman zenion. Eta egun horretan paregabeko aintza koroatu zenuten. Balia bekiguaren otoitza eta erospenerako misterioaz salbatu gaituzunok, eraman gaitzazu zeruko zeure ospera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Kronikak lehenengo liburutik.
Egun haietan, Davidek Israel osoa bildu zuen Jerusalenen, jaunaren kutxa beronentzat prestaturik zuen lekura igotzeko. Bildu zituen Aaronen ondorengo ziren apaisak eta lebitarrak ere. Lebitarrak eraman zuten jainkoaren kutxa agagainean sorbaldan harturik, Moisesek jaunaren esanera agindu bezala. Davidek agindu zien lebitarren buruzagiei antola zitzatela beren zenide kantariak musika tresnen arpen, zitaren eta txilinen laguntzaz doinu alaiak kanta zitzaten. Ekarri zuten jainkoaren kutxa eta Daviden harentzat eraiki zuen oial atxolaren erdian ipini zuten. Ondoren erre opariak eta elkartasun opariak eskaini zizkioten jainkoari. Oparien eskaintza bukatzen, Davidek bedeinkatu egin zuen herria jaunaren izenean. Jaunak esana. Kanta jaunari kantu berri, hartu handiak bere betiko errukia. Kutxa Efratan zela entzun genuen, Iarko landetan aurkitu genuen. Zar gaitezen jaunaren egoitzan, auspestu haren aulki aurrean. Kanta jaunari kantu berri, egin bai ditu hainbat harrigarri. Antzibitez zure apaisak garaipenez, ekin biezaioten posez oikura zure fededunek. David zure morroigatik ezapustu zeuk gaintzuturiko erregea. Kanta jaunari kantu berri, egin bai ditut hainbat harrigarri. Bai, jaunak Zion aukeratu du eta han bizi nahi izan du. Hau da nire atseden lekua betiko, hemen biziko naiz gogoko baitut. Kanta jaunari kantu berri, egin bai ditut hainbat harrigarri. San Paulo apostoluak Korintio errei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, gure izate hilkorra hileskortasunez jantziko denean, orduan beteko da liburu santuak dioana. Behin betiko garaitua gertatu da heriotza. Non duk herio haure garaipena? Non eure estena? Heriotza bakarren estena pekatua da, eta pekatuak legetik hartzen du bere indarra. Eskerrak jainkoari, garaipena eman digulako Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jaunak esana. Erra zuri jauna. Alleluia, alleluia, alleluia. Zorionekoak jainkoaren hitza entzun eta betetzen dutenak. Alleluia, alleluia, alleluia. Jauna zuekin, Zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus gauz hauek jendeari esaten ari zela, emakume batek jende artetik deiadarka egin zuen. Zorionekoa zabelean eraman zituen eta bularrak eman zizun emakumea. Baina Jesusek esan zuen, hobeki esan, zorionekoak
Jaungoikoaren hitza entzuten eta betetzen dutenak. Jaunak, esana? Eskerra zuri, jauna. Gaur, Elizan, Maria doatxoaren zeruratzea ospatzen dugu. Bere mundua utzi eta jaungoikoaren presentzira juten dan momentu hori. Ez dugu aitortzen eta Elizak ez du esaten Mariak hil egintzela, baizik eta jaso egintzuela jaungoikoak, ez? Eta zergatik ezin zuen hil? Pekaturik gabeko emakumea zelako. Eta heriotza pekatuaren ondorengo gauz bat da. Eta honekin batea, gaur parrokian ospatzen dugu parrokiaren egura. Urtero bezala hor zarreran eta irteratko maitxo txiki horietan dituzue urteko kontabilitatea eta lerro batzuk idatzita. Nahi izan ezkero, gero irterakoan hartu itzazkezue. Baina honekin batea, Antonio Gaudí, Sagrada Familia hasi zana Bartzelonan, harek esatezun esaldi eder eta mamitsu bat. Esatezun edozin templo bat, zubi bat izen bertzuela jaungoikoaren aintzara eramaten gaituna. Bai? Tenplua zubi bada jaungoikoaren presentzira edo aintzara ematen gaituna. Eta ez bakarrik tenplotan eta geure parrokitan ikusten deun edertasunagatik, baitare horretxegatik, baina batiz bat pertsonak osatzen dugun tenplu horretxegatik. Ez gera perfektuak, klaro ezetz. Inor ez da perfektua hemen, inorrez. Baina hortan gabiltza, ez da? Biltzen gea elkarte bezala, jaungoikoari eskatzeko bere grazia, bere laguntza, eta berak gutako bakoitzari laguntzeko bere presentzira jun ahal izateko, ez? Daukagun edertasuna ez da kanpokoa, baizik eta barrukoa. Inoiz hiltzen ezten anima da edertzen duena. Pertsona bat ez da atraientea, pertsona bat ez gaitu geure barruen zerbait sortzen berari jarraitzeko kanpoko itxuragatik, baizik eta barruan bizidun birtute eta jaungoikoaren graziaragatik. Beraz, gaurko egun honetan eskatzen diogu hori jaungoikoari. Geure bizitzan beraren maitasuna eduki dezagula. Geure bizitzan beraren errukia eduki dezagula. Eta beraren errukia eta maitasunakin ez dugu besterik behar. Decía que hoy celebramos la Asunción de la Virgen María. La Iglesia nunca ha afirmado, nunca ha dicho que la Virgen María murió, sino que es asunta, es llevada al cielo. ¿Por qué no puede morir? Por el mero hecho de que no tiene pecado. Y la muerte es una consecuencia del pecado. Hoy en la parroquia también celebramos el Día de la Parroquia. Y Antonio Gaudí, aquel que diseñó
y empezó a construir la Sagrada Familia, tenía un dicho muy importante, ¿no? El templo es el puente que nos debe de llevar a la presencia de Jesucristo, al cielo, a la gloria, decía él. Porque él decía, la belleza nos eleva nuestro alma para ponernos en presencia de él. Y es verdad que tenemos templos maravillosos, pero el mejor templo y la mejor belleza que Dios ama es el templo de cada uno de los bautizados. Y hoy celebramos eso, ¿no? Que con esa belleza Jesucristo nos alza a su presencia, al cielo, en donde nada nos falta, en donde todo tenemos, en donde el amor, la misericordia, su perdón, la fraternidad, la santidad, todo está completo. Por lo tanto, hoy le pedimos eso al Señor, que sepamos cuidar nuestro mejor templo, que lo llevamos aquí dentro, que es nuestra alma. Esa alma que nos da la capacidad de entablar relación con aquel que es más que nosotros, que es Dios mismo. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten det jauna, sinisten det jangoiko aita alguzidun, zeru lurren egilea. Sinisten detaren seme bakarrak Jesucristo gure jauna. Espiritu Santoaren egite sortu, eta Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta opiratua izan zena, infernotara jetxi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jangoikoa eta guztiunaren eskuinaldean jarri dagoena. Handi biziak eta hilak baitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten det jauna, sinisten det. Zenideok, zuzen dezaizkigun jaunari geure otoitzak. Maria Virgina zeruratu zuela ospatzen dugun egun honetan. Elizaren seme alaba guztiek, jainkoaren amarekin bateginik, jaunaren amiltasuna, humiltasuna goretzen eta harengan postu gaitezen eskadi esaiogun jaunari. Gorpuz danima zeruratua, ezaztu ama gure mundua. Jangoikoaren errukia bere bedenka fededunen gana iriz dadila eta belaunaldi guztiak postu daitezela jangoikoak Mariarengan egindako gauza handiak egin ditulako. Eskadi ezaiogun jaunari. Gorpuz danima zeruratua, ezaztu ama gure mundua. Jaunak bere besoaren indarrez gora jaso dituan ezerezetik ondasunez bete ditzan goze direnak eta lagun biezaite beren larrialdi eta gure estuasun, gure arbasoei hitzeman bezala. Eskadi ezaiogun jaunari. Gorpuz danima zeruratua, ezaztu ama gure mundua.
Maria erregina bezala koroatu duen jaunak, eman diezagula guri ere munduan sortu denetik prestatu duen erresuma. Eska diezaiogun jaunari. Gorpuz danimaz zeruratua, ezaztu ama gure mundua. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenideok, egin dezagun otoez guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna eskaintzen ari garen bake eta gorezpen sakrifizio, jangoikoaren ama santuaren zeruratze egunean eskaintzen dizugu, barkamena iriz dezaigun eta beti esker honezko egin gaitzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari, Zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur, Maria Virginia jangoikoaren ama zerura jasoa izan baita. Eguna batean aintzaz betea izango den, zeure Elizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta positurri da ura. Oraindik bidean erromez doan zeure herriak. Izan ere ez duzu utzi hilobian usteltzen, zeure semea bizi ororen sortzailea miragarriro sortu zuen ama. Horregatik, aingeru taldeekin batean, gorezen zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerurak beterik dauzka zure biztirak. Osanna zeru goienetan. Bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santotasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gardauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztiko kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, nafalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez.
Hartzazu eta edan guztiko kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizu egau, nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Zuberriz etorri arte, aurreko berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure liza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkigarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure edizke izan diren santuekin. Haiek batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildorgabe kanta dezagun, gure eta zeruetan zera da, santo izan bedi zure izena, etorpedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lorretan ere, emaigo zuga, egunotako horria, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen direko nezkero. Ez gaitza zotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguz pakea gurugunotan zure errokiare esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, paka uzten dizuet, neure paka ematen. Begira zure lezaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu lizari pakea, eman batasuna, erreg bizbeizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, emaizue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiz. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzun duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ez da izin dugu zure etxean, baina ez ez bizkatu azitatu.
zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Zu zara jauna, zu gure hartzain eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxo zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxo zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Zu ezagutzen gaituzu denok, zu zara gure hartzaion. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Ainko gure jauna, zerutar mailan parte harturik otoitz egiten dizugu zeure bihotzonari, jangoikoaren amaren zeruratzea ospatzen dugunok, atera gaitzazu beti gaitz guztietatik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ohar bat. Elizaren irteeran ondoan jarritako maitxoan, horri batzuk aurkituko dituzte. Kontuen egoerari, diru sarrerei eta gastuei buruzko informazio zehatzarekin. Bai parrokikoak eta bai karitasenak. En las mesillas colocadas junto a la salida de la iglesia encontraréis unas hojas con una información detallada del estado de las cuentas, de los ingresos y los gastos junto a la parroquia como la de Caritas. Jauna zuekin, Azure espirituarekin. eta berdin kazitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakea. Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izar, dizdiratzailea. Agur zeruko egozki, poskidaz betea, agur bekaparien, gaia eta estalpea. Agur bekaparien, gaia eta estalpea.
Zuan zugandik alde, bihotzak ezin du zure gana dijoa, zugan bizi nahi. Virgin pareja encarnazazo, akorra manerea, aurra gorra akorra manerea, aurra gorra. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.